Eskerrik asko azaroko ohiko udalbatzara gerturatu zareten herritar ordezkariei eta baita honera etorri zareten herritarrak, teknikariei ere eskerrik asko eta etxetik streaming bitartez jarraitzen gaituzuenoi ere esker ona adierazi nahi dut. Hasiko gara aztergaien zerrendatik, lehenengo puntuan bilkuretako akten onarketa egiten dugu normalean, kasu honetan 2024ko irailaren 26ko aktaren onarpena izango dugu. Ez dakit irakurri duzuten zerbait zuzentzeko edo aipamenik egiteko baduzuen. Bozkatuko dugu beraz 2024ko irailaren 26ko aktaren onarpena, aldeko bozkak. Aho batez onartua. Bigarren puntua berri emate bat da, kasu honetan Maria Serrano Olaskoaga andreak Hondarribiko kultura ondarea zaintzeko eta hedatzeko Arma Plaza Fundazioko patrono karguari buruz aurkezturiko uko egitearen berri ematea eta izendapen berria EAJren ordezkaritzan. Kasu honetan, azaroaren 21ean aurkeztu zuen Maria Serrano Olaskoagak idatzia Arma Plaza Fundazioko kide izateari uko egiten diona, eta egun berean aurkeztu zuen EAJ PNV-ren idatzia erregistro bitartez, Mariaren ordez Ander Ribes Lazkanotegi izendatzeko proposamena. Beraz, hau berri emate bat da eta honela Arma Plaza Fundazioko patronatuan aldaketa hau egingo dugu, ez baldin badago kontrako irizpiderik behintzat. Norbaitek zerbait esan nahi du? Nik esker ona adierazi nahi diot Mariari egindako ekarpenagatik Arma Plaza Fundazioan orain artean, eta bide batez Anderri ongi etorria emango diogula eta lan oparoa izatea espero dudala fundazio horretan. Berri eman da beraz, udalbatza jakinaren gain dago. Hirugarren puntura pasako gara, eta hirugarren puntuan 2024ko hirugarren hiruhilekoaren informazioaren berri ematea da, ordaintzeko bataz besteko epea, merkataritza operazioetan dagoen berankortasuna eta aurrekontuen exekuzioari dagokiona. Eta hemen aipatu, hiru hilero egiten dugula kasu honetan berri emate bat, eta oraingoan, bestetan bezala, hirugarren hiruhilekoari dagokionez, Hondarribiko udala Hondarribia lantzen eta Arma Plaza Fundazioak egindako ordainketak hiru milioi hirurehun eta hogeita ia hogeita zortzi mila euroko ordainketak izan direla, eta bataz besteko ordaintzeko epea faktura hauena 8 egunekoa izan dela aipatu behar dut. Kasu hontan Hondarribiko udalak, ordaintzen ditu azkarren, eta Hondarribia lantzenek eta Arma Plaza Fundazioak, 20 egunetik gorako berankortasuna dutela aipatu. Eta bestalde batetik aurrekontuaren exekuzioari dagokionez, irailaren 30era arte gauzatutakoa, jasotako ekarpenak edo diru bilketa likidoa ia 22 milioi eurokoa izan dela aipatu, eta gauzatutako gastuak edo ordainketa likidoak, 18 milioi euro terditik gorakoak izan direla. Hau modu orokorrean esanda, xehatuta jaso dituzute zinegotzi guztiok, kontu hartzailearen txostenak, eta ez dakit, honen inguruan azalpen gehiagorik behar den. Beraz, zinegotziak berri eman da, pasako ginateke laugarren puntura. Laugarren puntu hau kontuen batzorde berezikoa da, eta prezio publikoen ordenantza orokorra onartzeko proposamena da. Urriko udalbatzan onartu genituen 2025erako ordenantza fiskalak, eta bilkura hartan aipatu genuen azken hamarkadetako, eguneraketa sakonena zela jasotzen genuena ordenantza horietan. Baina ez zela lan horren azken urratsa, baizik bazeudela beste urrats batzuk eman beharrekoak genituena. Izan ere, aipatzen genuen ordenantza fiskal horietan bazeudela hainbat atal. Prezio publikoaren araubidearen bitartez jaso behar zirenak. Eta urrats hori egiteko proposamena da gaur dakarguna udalbatzara. Honen harira bi gauza azaldu behar edo nahi nituzke. Alde batetik prezio publikoak ez direla tributo bat, eta tributoak soilik direla zerga, tasa eta kontribuzio bereziak. Eta horregatik horiek arautzeko jasotzen da ordenantza fiskalaren bitartez. Eta udalek izan ditzaketen gainerako diru sarrera guztiak direla ordenantza honen bitartez, prezio publikoen ordenantzen bitartez jaso behar direnak. Kasu honetan, ordenantza fiskaletan badaude prezio publikoak izeneko atal batean etxez etxeko laguntza zerbitzuagatik ezarritako prezioak, eta atal hau ez da zuzena ordenantza fiskaletan, eta beste alde batetik ere badaude tasak izeneko atalean hainbat atal ez dutenak tasa izateko baldintzak betetzen. Zeintzuk dire tasa izateko baldintzak? Alde batetik arau bat egon behar du jasotzen duena behartuak gaudela zerbitzu horiek emateagatik, tasa bat jasotzera, eta beste alde batetik udalak ematen duen zerbitzu bat izan behar du eta soilik udalak eman ahal duena. Adibide bezala eta errex ulertzeko moduan, hirigintzako lizentziak ematen direnean, udala da eskumena duena lizentzia hori emateko, eta horregatik tasa udalak bakarrik eman dezakenez, eta udalak ematen duenean tasa izaera dauka. Baina badaude gure araubidean, zenbait gauza jasotzen direnak ez dutenak zertan tasa bat izan bat behar, adibidez beste noizbait hitz egin izan dugun liburuen edo publikazioen prezioak, ez? Eta horiek ez da udala bakarrik egin dezakena, bai daude beste eragile edo elkarte batzuk ere egin ditzaketenak, eta horregatik, prezio publikoa izan beharko luke bere izaera. Horregatik Hondarribiko udalak duen tresna berri bat sortzera goaz oraingoan, eta bide batez aurretik dugun ordenantza fiskalen erraminta hori zuzentzeko baliatuko dugu. Zer esan nahi dut honekin? Ordenantza berri honekin gaurtik aurrerakoan gure ekimenez emango diren hainbat eskaintzari ezarri beharriko prezioak ezartzerako garaian objetibatu egiten dugula nola eta ze prozeduraren bitartez ezarri behar diren prezio horiek, eta beste alde batetik bide batez ere aprobetxatuko dugu, lehendik edo aurreko hilabetean onartu genituen ordenantza fiskaleko hainbat atal derogatzeko honen barruan sartuko direlarik. Hala nola, lehen aipatu dudan etxez etxeko laguntza zerbitzuaren kontzeptu hori, udalak antolatutako ikastaro edo eta ekintzak ere, iragarkiak udal argitalpenetan, udal argitalpenak beraiek, eta udal liburutegi eta artxiboko zerbitzuak ere jasoko ditu bere gain, prezio publikoen ordenantza honek. Honela, pentsatzen dugu zuzenketa honekin, hau onartzearekin eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta beharrezkoa den epea pasatutakoan indarrean sartzen denean, iruditzen zaigu hobekuntza garrantzitsu bat egingo dugula dauzkagun gure araubidean eta horretarako ekartzen dugu proposamen hau. Ez dakit galdera edo zalantzarik edo badagoen. Bai, kasu Bai, hontan, Gonzalo, zurea da hitza. Bai, kasu hontan, arratsalde on denekiri. Kasu hontan guk erabat ados gaude prozedura honeri hasiera emateko. Batez ere ordenantza orokorra onartzeko proposamena denez, gu aldeko izango gera. Gehiago gogoratu azkeneko udal batean martxoan egin zen hura hartan, 4 liburu prezio jarri genituzkela, eta bertan diruzainaren txostena argi esaten du, gomendio komenigarria jotzen du udal argitarapen gaineko prezio publikoak ekarri eta antolatzeko espedientea ez abipidetzea. Eta orduan horri jarraipena emateko, guk ere alde egingo dugu. Eskerrik asko, beste norbaitek. Josu, zurea da hitza. Bai. Lehenbizi eta behin, eskertu. Nik uste dut, Egin duten langileak lana nahiko interesante izan dala, pero en todo caso, una vez agradecido el trabajo, yo tengo que decir que el expediente que aparece es que se, bueno, en todo caso, que hay un empieza el anuncio de consulta previa el 26 del 4 del 2024, certificado del secretario en mayo, informe de tesorería el 12 de noviembre, el 15 de noviembre el informe del secretario municipal y luego el dictamen. Y a nosotros se nos entrega el documento el día el 18 de noviembre y la comisión fue el día 21 de noviembre. En todo caso, yo tengo que decir que, desde mi punto de vista, me parece que aprobar esta ordenanza a un mes de la aprobación de las ordenanzas fiscales es un poco prematuro, cuando hemos establecido los precios hace solamente un mes que afectan también a los precios públicos. Echo en falta el documento de intervención donde se defina de forma más práctica qué es lo que estamos aprobando con el establecimiento de una nueva ordenanza y en qué tipo de conceptos se le iba a aplicar desde una aproximación de los conceptos, que son los precios públicos, diferencia de tasas, tributos o la posibilidad de establecer precios públicos, lo que ahora se establecen como tasas. ¿Y cómo afectarían los precios de, por ejemplo, el tema del Casino Sarra, el tema del Casino Sarra, cuando de alguna forma en el pliego aparece un café, ¿eso qué es? ¿Un precio público o es una tasa? Me imagino que sea un precio público. ¿Por qué competencia? Es decir, yo creo que de alguna forma en el tema, y luego también ya has comentado tú, el tema de Etxez Etxeko Laguntza, el tema de Etxez Etxeko Laguntza, de alguna forma también aparece como precio público. En todo caso, yo creo que me hubiera gustado, yo hubiera preferido que en este paquete de esta discusión hubiéramos tenido un informe de intervención. No lo hay, porque hay un informe de la tesorería, pero no hay un informe de intervención. Es decir, que el interventor en este caso no establece, no hace, pues un supuesto, o un supuesto, por ejemplo, es una información de que, porque después, si en todo caso hay que establecer los precios públicos, si tenemos que desgajar de lo que es la ordenanza fiscal, tendrá que haber informe de la intervención, seguramente, en algunos casos. En lo referente al reglamento, el preámbulo, veo que en las primeras disposiciones, en los principios, aparece la necesidad de principio de regulación, aparece el tema de la necesidad de lo que es la seguridad jurídica, aparece también el tema de la transparencia, pero en ningún momento de que los precios públicos son también, tienen que tener en cuenta el principio de solidaridad. Es decir, hemos hablado del principio de son necesarios, y además yo creo que aquí aparecen una serie de conceptos en el reglamento, que yo, en todo caso, recoger asimismo la regulación imprescindible para atender el fin. Respecto al principio de seguridad jurídica, respeta el principio de transparencia, pero en ningún momento aquí aparece el principio de solidaridad, que yo creo que es importante. Y digo esto porque hay que tener en cuenta, si digo, que, digo el principio de solidaridad, donde se tenga en cuenta las rentas de los ciudadanos y de las familias, como en este momento afecta a algunas cuestiones que aparecen, por ejemplo, cuando hablamos de Etxez Etxeko Laguntza, porque ahí Etxez Etxeko Laguntza sí aparecen principios de solidaridad, porque se les cobra en función del IPREM. Y en el preámbulo de este documento no aparece nada de eso, lo cual me parece que es un tema que yo creo que también tiene que recoger. Y luego en el tema del artículo, en el punto 3, en el punto 3, lo que es el artículo 3.2, también se define de una forma no afortunada cuando dice, por ejemplo, es que si existen razones sociales, beneficios y tal. Yo creo que se tiene que tener en cuenta razones sociales, es decir, que de alguna forma son conceptos que, bueno, pues están ahí, pero son conceptos que yo creo que tienen que tener una consonancia mucho más fuerte. Y por todo ello, por todo lo cual, nosotros no vamos a votar en contra, porque bueno, es un camino que está ahí, pero no vamos a ir a la abstención. Oso ondo, eskerrik asko, besterik? Geroa? Bai, arratsalde on. Gure aldetikan aipatu azken finean, hemen, eta hasieran aipatu den bezala, ez? Ordena jartzea da helburu, tasa, zerga, prezio publiko bakoitza dagokion ordenantzaren baitan jasotzea eta Noski beti egongo diala gauzak hobetzeko, baina nik uste dut hau eta guk uste dugu pauso garrantzitsua dela, ze behingoagatik ere, teknikariek eskatu izan duten horri bide ematen ari zaiolako, eta bueno, hasiera bat da, eta hor joango da ikusten ze gauza gehiago sartu beharko diren, baina gutxienean, marko bat, kontzeptu bakoitzari dagokion araudia egiteko, beraz, gurea ere, aldekoa izango da. Eskerrik asko. Bueno, hemen, aipatu nahi nuke formei buruz hitz egin denez, hau da diruzainaren txostena badagoela eta kontu hartzailearen txostenik ez dagoela, diruzaintzako ardurako gai bat zen hau, ez, kontu hartzailetzakoa, diruzaintzakoa zen, teknikari arduraduna gai hau jorratzekoa diruzaina zen, eta horregatik jaso da diruzaintzako txostena, jaso da idazkari jaunaren txostena ere, prozedura jarraitu beharrekoa izan dela, eta ez eduki zalantzarik, lanketa hau egiterako garaian kontu hartzailearekin berarekin ere, landu dela. Orduan forma kontuak aipatzen direnean, argitu forma aldetik behintzat jarraitutako prozedurak betetzen duela, horrelako arau bat onartzeko ibilbidea. Eta, bueno, beste alde batetik egin den aipamena ikuspegi sozialarena gero irakurri den puntuarekin noski jasotzen du argi eta garbi, arau honek uzten duela bidea, udal batza honek erabakitzen baldin badu ikuspegi sozialetik, zerbitzu edo objektu horren salmentagatik eman behar den prezioa kostua baino txikiagoa dela justifikatu daitekeela, ikuspegi horretatik, eta, aukera guztia ematen du, gero, prezio berriak ezartzen ditugun horretan gu izango gara, udalbatza izango da, eskumena duena, ia, kostuaren prezioaren azpitik kobratzen duen, ikuspegi soziala sartzen dion kasuan kasuko zerbitzu edo prestazio horri. Beraz, aukera zabaldu da eta nahitaz, jaso da horrela zabaltzeko aukera, ematearekin. Orduan argipen hauek emanda bozketara pasako gara, ongi iruditzen bazaizue. Josu, hitza hartu nahi duzu? Bai. Gaiari buruz hitz egiteko? Oso ondo. A ver, yo en ningún momento he dicho que de alguna forma se haya fallado en las formas. Simplemente lo que he dicho es que me hubiera gustado y recomendado que de alguna forma cuando tú haces un proyecto y no cuando haces una partitura, pues está muy bien la música, pero la música necesita letra. Y yo lo que estoy diciendo es que en este momento no hay letra. Hay una letra etérea en el sentido de que hay una serie de precios, tasas, tributos, precios públicos que hasta ahora de alguna forma estaban fundamentados en una cosa, que eran las ordenanzas fiscales. Y ahora lo que se hace es ordenar una parte, pues evidentemente. Yo en el tema de las formas no me voy a meter, pero sí digo que me hubiera gustado que, de alguna forma, a la persona que luego tendrá que hacer informes previos para decir si esto es una tasa o es un precio público o no sé qué, pues de alguna forma hubiéramos tenido, por mi parte, un informe previo para poder de alguna forma entender la letra de qué estaba haciendo. Simplemente ese es el detalle y la cuestión. Punto. En cuanto a la segunda parte, hombre, yo no dudo de que este ayuntamiento, bueno, pues efectivamente, como ha sido costumbre, se tenga la sensibilidad suficiente para que a la hora de los precios, pues hombre, se vea, bueno, simplemente, y de hecho se ha dado casos, la aplicación del IPREN o del ISM, en este caso, en algunos casos, tanto en el tema de las ayudas, por ejemplo, el tema de las familias numerosas como otras, en el tema de tributos, pero sí en el tema también de los precios públicos, como es el etxez etxeko laguntza, no lo dudo. Pero yo simplemente llamo la atención de que en el preámbulo de este documento no se hable, se hable del principio de transparencia, del principio de seguridad jurídica, pero no se habla del principio de solidaridad. Simplemente he argumentado eso. Y cuando de alguna forma se hace un reglamento, es importante también darle en el preámbulo la importancia a la parte social, y eso no se recoge. Aunque luego sí aparece en el punto 3.2, aparece bueno, pues hace una apreciación. Pero simplemente es eso, no digo otra cosa. Y esa es mi aportación en este momento, en este pleno, a lo que yo puedo entender que es este reglamento. Y nada más. Itzali, mesedez. Eskertzen dut musikarekin bat etortzea, sikiera asetzen nau musikarekin bat etorriko garela. Gero musika horri letra jartzerako garaian, xehetasunen bat aipatu nahi baldin bada, preambuloari ematen baldin bazaio garrantzia gehiago, artikuladoari baino gehiago, nik uste dut artikulatua dela lege batean azkenean gero aplikagarria den neurria, ez? Eta nik nahiago dut artikulatuan egoki jasotzea preambuloan baino. Baina nik ere aipatuko dut, eta zuk esan duzun bezala, azaroaren 12an izan ziren azken txostenak jaso genitunak, eta ondoren batzordean jorratu zela gai hau, eta batzordean aipamen hau egin izan balitz eta jaso ahal izan balitz testu gehigarri bat alderdi sozialistak proposatutakoa, agian jasota egongo litzakela, baino behin batzordetik pasata diktaminatuta gero, gaur hemen aipamen hori egitea, ez du ahalbidetzen horrelako zerbait jasotzeak. Agian ekarri izan balitz idatzi proposamen bat batzordera, batzordean eztabaidatu eta bozkatuko litzateke gaur hemen diktaminatutakoa onartzera ekartzeko. Beraz, ongi baderitzozue, bozketara pasako gara. Prezio publikoen ordenantza orokorra onartzeko proposamenaren aldeko bozkak, kontrakoak, abstentzioak, gehiengoz onartuta. Eta bosgarren puntura pasako gara. Eta bosgarren puntu hau hiri eta lurralde antolaketa batzordetik dator, prezioen salbuespeneko berrikuspena onartzeko proposamena da, Hondarribiko kale batzuk urbanizatzeko asfaltozko obrak eta lan osagarrien proiektua gauzatzeari dagokiona, eta Estitxuri emango diot hitza mesedez. Bai, arratsalde on eta mila esker Igor. Bai, orain eskuan daukagun gaia, herritarrek kalez kale bezala ezagutzen dugun proiektuari dagokio. Eta saiatuko naiz modu sinplenean azaltzen, historiko txiki bat eginez, kalez kale proiektua 2021eko, azaroan, esleitzen da, 2.751.000 euro pasatxogatik, eta obrak 2022ko martxoan hasten dira. Printzipioz, obra honen, ez zen aurreikusten prezioen berrikuspenik, normalean horrela izaten baita. Gertatzen dena da, paraleloki, Europako egoera geopolitikoak, nahiko iskanbilatsua dela, eta horrek, prezioen igoera nabarmena ekartzen du, batez ere lehen gaietan eragiten duena, erregaietan, eta, uste dut, denok pairatu ditugula gure poltsikoetan honen eraginak. Batez ere, berriro gure gaira bueltatzen bagara, eraikuntza eta obra publikoetan, eragin hori oso nabarmena izan zen, eta modu sutsuan, sektore honek, berrorekatzeko edo prezioak berrorekatzeko tresnak eskatzen zituzten. Hau honela, 2022ko martxoan errege dekretu bat iristen da, non, 3/2022 errege dekretua, non prezioen berroreka hau egitea ahalbidetzen duen. Hau honela, esleipendunak, prezioen errebisioa eskatzen du, eta, obrak, prezioen errebisioa eskatzen du 2024ko martxoan, eta obrak bukatu eta, jasotzea edo rezepzioa 2024ko apirilean egiten da. Beraz, departamentutik, udal arkitektu andreak, estimatzen du, errebisioa egitearen alde, eta, formulak aplikatuta, ja segituan ikusten da prezioen igoerak 5% gainditzen duela, beraz, legezkoa dela, errebisio hori egitea. Beraz, kalkuluak ematen du, 273.536 euro gehiago, ordaindu behar zaiola esleipendunari. Eta horixe da gaur onartzera ekartzen dena. Mila esker. Azalpenik edo argipenik behar da edo baloraziorik egin nahi da? Bai, Gonzalo? Bai, arratsalde on, mila esker, Igor. Jaso dugun dokumentazioa argi ikusten dugu zer ekartzen den gaurko egunean udal batzara. Estitxuk esan duen moduan, legeak bideatzen duen bide bat da errebisio bat egiteko aukera. Eta honekin batera nahiko genuke gogoratu 2021ko abenduko 2an areto honetan abotsanitzek esandakoak. Horrek gure iritziz eta adieraztea ematen du edo balorazio tekniko egiten orduan puztu egiten ziela aurreikusitako balioa edo esleitutako enpresak ausardiaz jaitsi duela lanen balioak. Gu dena den ez dugu udal teknikarien lana zalantzetan jartzen eta beraz, ondorioztatzen dugu da enpresak behar gain gehiago murriztu dituela balorazioak. Hori dela lan hauek aurrera eraman ahal izateko. Balorazio hau eginda, faltan botatzen dugu hein batean eta eskatzen dugu hemen ere udalaren partetik konpromisoa kontratazioaren gainkosturik ez onartzeko konpromisoa. Hori da zuek esandakoa egun hartan. Hau esanda, esan nahiko nuke, argi ikusten dugula gai honetan udala kontratazio unean ondo bete zuela 2017ko kontratu legeak, zuen susmo guztiak gainetik, eta oraingoan ere legea betetzen dela. Argi uzten da, askotan zuek oposizioan zinetenean zalantzetan jartzen zenutena dena, eta oraingo diskurtsoa nolakoa den. Beraz, hau esanda, gure bozka aldekoa izango da, erabat legezkoa delako. Eskerrik asko, beste hitzartzerik? Ez duzu nahi? Bale. Bueno, beraz, bosgarren puntuan prezioen salbuespeneko berrikuspena onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartua. Seigarren puntua 2024ko 2875 zenbakitik 3485 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri emateari dagokionez, ez dakit zalantzarik edo argipenik behar den. Berri eman da? Bai. Eta azken puntua, zazpigarrena, erregu eta galderei dagokiona, Alderdi Sozialistak uste dut emailez bidali ditula galdera batzuk. Hasiko gera galdera horiekin, ongi baderitzozue. Josu, zurea da hitza. Lehenbizikoa, azkenengo plenoan galdera bat egin nuen, eta zan, orduan, bueno, bere garaian guk presupuestotan, bai zuek eta bai guk parti batzuk jarri genduzen, bono denda inguruan, azkenean ikusten dut 70.000 euroko, diru laguntza bat, jarri zala azken finean presupuestotan, bono dendetzarentzako. Claro, ja gauden denboran, da jakin nahi nuke aurten posibilitateak dauden bonoa jartzea dendetan. Posiblea balin bada, edo momentutan ze gestio egiten ari zareten, hau aurrera eramateko. Lehenbiziko galdera hauxe da. Así de simple. Bai, egia da aurreko udalbatzan galdetu zenula, eta nik erantzun nizula oso pozik nengoela, izan ere aurreko egunean Eusko Jaurlaritzak publiko egin zuen Euskadi Bono Denda programa martxan jarriko zuela, baina nire zoriontasunak oso gutxi iraun zuen, eta nahiko disgusto handia hartu nuen jakin nuenean, hain epe motzean egin zutela kudeaketan, non, udalek ezin izan dugun atxikitu eta beraz ezin izan dugun diru poltsa hori, hortara bideratu. Hau honela, bai udal teknikariei, bai Bidasoa Bizirekiko teknikariei kreatibitatea eskatu genien, eta, lanean jardun dugu. Printzipioz, bideragarria ikusten da,. Dagoeneko existitzen dira, ezagutuko dituzue, plataformak, bueno, enpresa pribatuak, plataformak dituztenak, udalei kudeaketa hau egiten dietenak. Enpresekin hitz egiten ibili gara eta biablea ikusten dute abendurako martxan egotea. Honetaz aparte, Amoitz merkataritza taldearekin ere bildu gara aste honetan, batez ere, irizpideak ezartzeko bono horiek nola kudeatu. Hau da, herritarrei soilik, edo herrian erosketak egiten dituztenei, edo bonoak guztientzako, edo bonoak, hau da, lehen erosketak egin eta erosketa horietatik eratorriko dira nolabait, puntuak edo bonoak, bueno, horretaz, hitz egiten ibili gara aste honetan, eta, bueno, ba, hortan lanean gaude. Así que, bueno, hortik bideratuko dugu aurten, kanpaina honetan. Ah. El segundo tema es respecto a la autorización administrativa. Es decir, ahí hay un conflicto que está soterrado y que está ahí, y que yo quisiera saber si de alguna forma también por la organización Jaizkibel, si en esa reunión en algún momento os han solicitado una autorización administrativa en el cual a ellos se les pueda permitir el poder ejercer todos los derechos que de alguna forma todavía en este momento están judicializados, están en cuestión. Y lo que están pidiendo es una autorización administrativa al ayuntamiento. Es decir, que el ayuntamiento le resuelva los problemas que tienen internamente ellos. Quiero saber si de alguna forma sobre este tema el ayuntamiento, me refiero al equipo de gobierno, ha reflexionado o de alguna forma en qué situación está. Si de alguna forma va a ceder a lo que ellos están pidiendo o de alguna forma va a decir, señores, esto no es un problema nuestro y arreglarlo vosotros. Es un tema muy importante sobre todo, porque ahí hay un litigio de que la asociación en su día como asociación se eliminó, tienen que formar una especie de lo que es comunidad de bienes, para la comunidad de bienes hace falta una unanimidad, pero de hecho sí están ejerciendo una serie de cuestiones, pero de derecho todavía hay cuestiones que están en litigio. Quiero saber si en ese tema es lo que, si os han pedido la autoridad administrativa y qué papel va a jugar el ayuntamiento o cuál es la situación. Ah, bueno, itzali dizut. Vale, a ver. A ber, nondik hasten naizen. Vale, hasiko naiz esaten, bai, bilera hori egin zen. Noski ulertuko den bezala, hirugarren batekin eduki dugun bileraren edukia ez dut hemen publikoki kontatuko, ezta? Baina bilera hori egin zen eta pentsatuko duzun bezala, eta oso ondo azaldu duzun bezala, gai asko dituzte eskuartean eta gai asko hori buruz hitz egin zen. Bestalde, esango dizut, Itxituren inguruan, neurri handian borondatea ere badagoela, eta bueno, pues momentuz ea borondatez aldatzen duten lanean jarraitzen dugula, gure zerbitzu juridikoak esango eske astero hitz egiten dutela haien abokatuekin, baina bueno, momentuz, ez dugu lortzen hortik, atasko hortatik ateratzea. Eta azkeneko gaia, aipatzen zenuena, bai, gauza asko Tokatzen zaizkio udalari. Udal gobernu honek argi dauka pribatuen arteko arazo bat dela, baina ez horregatik ez dugula mediatuko. Hau da, ez bakarrik gatazka honetan, baizik eta pribatuen arteko beste gatazka askotan, udalak mediaziorako laguntza eskaini die. Baina pribatuen arteko gatazka bat daukate. Bale. Ja, hirugarrengo galdera. Jakin dutenez, <clears throat> nahi naiz hitz egiten Mugondo, Mendero Mugondo, kontatu. Badirudi, bueno, badakizue, Mugondon daude etxeak baia batekin, hor bere garaian egon zan dekreto bat, baina bizilagunak, arkitekto batzuen bidez egin dituzte, bueno, lan batzuk, eta de hecho, nik uste dut bilera bat izan zala, udaletxean arkitekto horien proiektu batzuek, portal batzuek planteatu zuten, bueno, ba, beak I T-aren legalizazioa egiteko, eta, bueno, dana dala, daun situazioari berak salida bat emateko. Auzoko bezala edo como vecinos, no? Entonces, en esas reuniones, de alguna forma, lo que yo he enterado es que en esa reunión que tuvieron con el ayuntamiento, se encontraron con que, bueno, todos los proyectos que de alguna forma, incluso había proyectos que les suponía a 30.000 euros por vecino, me refiero, les suponía una cantidad importante. Plantean el tema y lo que ocurre es que en la reunión que hay con el urbanismo, lo que les dice es que, bueno, que hay dos cuestiones, y es que no pueden empezar a hacer las obras porque parece ser que hay edificios o casas, en este caso, que de alguna forma, pues, bueno, han alargado, o sea, han a unos balcones los han prolongado como cocinas y hay una situación en esa cuestión. Eso es lo que me han dicho. Y en todo caso, que estaba el tema parado. Yo la pregunta es que ante esta situación en el que los vecinos han presentado un proyecto, incluso para arreglar la IT, un proyecto de unos arquitectos, y yo creo que han presentado 2 o 3, incluso 4 o 5 portales. Ante esa situación de esos proyectos, el ayuntamiento, quiero saber cuál es la actitud, si de alguna forma esos proyectos tienen pase, me refiero, que eso resuelve el problema de que lo que es la estructura de Mugondo, si de alguna forma el ayuntamiento va a estudiarlos o va de alguna forma a decir, bueno, hay aquí un tema del plan general, hay un tema que se supone, por ejemplo, que es hay que hacer un plan especial y hay que esperar de alguna forma a esa situación. Ahí hay dos cuestiones, pero en realidad es que los vecinos están en una situación en la cual pueden, bueno, pueden de alguna, y tienen la posibilidad de presentar unos proyectos que los han presentado, que en tiempo y forma, con unas normativas estándares que se supone, yo creo, que tienen ciertas coberturas. Quiero saber si el ayuntamiento va a atender eso o va a intentar posponer a lo que es el plan general, el plan especial, y si de alguna forma, cuál es la política que va a seguir, en este caso, el ayuntamiento con Mugondo. Bai. Bueno, ez dakit, aitortuko dizut, galdera planteatu duzun moduan nahiko, anabasa edo iruditzen zaidala. Joango naiz, zatika ere bai. Alde batetik, IT batetik eratortzen diren, lanak egin behar dira, oinarrizkoak eta, urgentziazkoak direnak. Hor, eske udalak hori ezin du atzeratu, izan ere, bueno, bertan bizi direnentzako eta kalean dabiltzanentzako arriskua dagoelako. Hori bat. Beste gauza bat da, aurkezten den proiektuaren, irismena, ez? Noraino edo zer egitea planteatzen den. Mimo guztiarekin jaso dugu proiektu hori, goitik behera aztertu dugu proiektu hori. Mimoz ari garelako deitu dugu jabekide, osea, deitu ditugu jabekideak, komunitatea etorri da hirigintzara bilerara, eta azaldu diegu zein den egoera, azaldu diegu, oraintxe bertan esaten dizudana, lan batzuk ja egin behar direla, eraikinak zutik jarraitu behar duelako. Baina egia dela, bueno, Stanley erosi dugula, opengela bat irekitzera goazela, eta eraikina behin egonkortzen denean, gonbidatzen ditugula oso jabetuta gaudelako bizilagun bakoitzari, diru makidak esfortzu handi bat egitea tokatzen zaiola, agian hausnarketa prozesura gonbidatzen ditugula ikusteko zer egin nahi duten eraikin horretan. Berriro ere esango dut, hirugarren batzuekin egindako bilera bat da, ez ditudala bilera horretan hitz egindakoak hemen aipatuko, baino beti beraien aldeko interesa eduki dugu. Eta horixe, Josu. Eskerrik asko. Ez dakit beste galderarik baden. Bai? Bai, mila esker. Hiru galdera dire. Lehenengoa, kiroldegiko kafeteriari buruz, ze asmo duzue gobernu taldekoek? Kiroldegiko kafetegiari buruz daukagun asmoa da, ahal den azkarren irekitzea, aukera berdintasuna eskainiz, publizitatea eta kudeatu nahi duen orok kudeatzeko aukera izatea. Ez dugu beste aukerarik ikusten eta horretarako prozedura bat jarraitu behar da eta prozedura hori egiteko lanketan gaude. Azken urte honetan ikusten ari gara alde zaharreko zenbait berdegune ez daudela lehen bezain txukun. Adibide argi bat Merkatu plazako eremua da. Bestalde, Hartzaren urmaela oraindik zikin dago eta pintadak ditu aspaldian. Neurririk aurreikusten dezute egoera hau zuzentzeko? Esfortzu handiak egiten ditugu, egoera guztiak egoki mantentzeko. Ez dakit zeri buruz ari zaren zehazki, zeren ez duzu aurrez horrelako egoeraren berririk jakinarazi eta gaur hemen esatea, merkatu plaza egoera txarrean dagoela, nik ez daukat, behintzat horren berri. Eta urmaelaren egoerarekin lanean aritu dira, hirigintza sailean eta badakit, uraren kalitatearen aztertze lanak, enkargatutak eta, egiten ari zirela eta uste dut oraindikan gaur behintzat ez dela, horren inguruko emaitza jaso eta horren arabera da gero egin behar den aktuazioa. Etxez etxeko laguntza zerbitzua eskaintzen duten langileen egoera zein da une honetan? Badakigu langile eta enpresen arteko adostu behar dutela hitzarmena, baina udalak eskaintzen duen zerbitzua denez, zerbait badakizute? Bai, udalak zerbitzu bat eskaintzen duela eta udalak zerbitzu hori eskaintzeko asmo osoa daukala, zalantzarik gabe gainera, eta zerbitzu hori eskaintzeko, kontratazio bat egiten dela, eta, badakit enpresa bat kontratatuta daukagula, eta enpresa horrek bere langileekin, egoera gatazkatsu bat bizitzen duela. Gure aldetik prestutasun osoa eta animo guztia ematen diogu, bai enpresari eta bai langileari, beraien lan baldintzen inguruko, hitzarmen adostu bat egiteko, eta noski behin hitzarmen hori egiten dutenean, udalak egiten duen kontratazioan, jaso beharko da lan hitzarmen horren, nondik norakoak, baldin eta subrogaziorako behintzat eskubidea baldin badago noski. Barkatu. Gehitu nahiko nuke Txalori, lehen galderan egin dion, zuk emandako erantzunari. Kiroldegiko taberna esleitu ahal izateko, Igorrek adierazi duen, moduetan, Lehendabizi abordatu beharko ditugula urteetan egon diren itoginak eta jantokian bertan daudenak, urteetan abordatu ez direnak, eta jatetxeak duen biltegian eta kiroldegiaren eraikuntza osoan perimetralki dauden filtrazio izugarriak abordatu beharko ditugula. Ze jatetxeak daukan biltegia momentu honetan ez dago erabilgarri. Orduan, gai horiei aurre egin behar diegu ere bai. Bai? Mila esker, Lupe. Ba, besterik ez, bueno, barkatu zuek. Besterik ez badago, ba, amaitutzat emango dugu udal batza 7:10 gutxi diren honetan, eta eskerrik asko zuen ekarpenagatik, eta ikusiko gara abenduan.